Batzuetan, bezero batekin aurrekontua adostea zaila izan daiteke. Horixe gertatzen zaio Eduri, bere tratamendua uste baino garestiagoa da, baina Anek badaki nola egin aurrekostuei kezkarik gabe. 3 pauso sumetan, Anek kuota eroso eta malgua proposatuko dio Eduri, bankuz aldatu behar izan gabe. Lehenik eta behin, Anek kutxabankera deitzen du eta pare bat minututan mailegua onartuta dagoela baieztatzen diote. Jarraian, Eduk poliza sinatzen du, eta azkenik, kutxabankek ura jaso eta bere zenbatekoa une horretan sartzen du Aneren kontuan. Kutxabanken saltegi kredituari esker, Eduk, bezero gisa, beharrezko zuen dentistaren aurrekontua onartu du, eta kuota erosoei esker burua uste bat atzean utzi du. Eta Anek beste bezero bat irabazi du eta tratamendua berehala kobratuko du. Gure bizitarik nahi alduzu? Sartu irubebikoitz.kutxabank.es webgunean eta zure zalantzak argituko ditugu.